Momentu honetan, web bertsioa, web aplikazioa erabiliko dut. Horretarako emango diot cancelar eta hemen usar la aplicación web en su lugar. Segundu batzuk pasa ondoren, zuzenean Teams taldean, gonbidatuta nagoen Teams taldean, sartuko naiz eta ikusgai izango ditut taldearen atal, kanal guztiak eta txata. Bale? Hau da, publikazioak. Nahi badut, beste momentu batean Teamsen sartu, imaginatu hau itzita dugula, helbidea hau izango da, teams.microsoft.com.